gaur eta guretzako gure helburuetako bat bada gizartean eragitea. Eta gizartean eragiteko ezinbestekoa da zuekin daukagun elkarlana. Eta elkarlan horretatik berriz be eskerrak emon gure ikasleengan eta guregan, fakultatearengan, unibertsitatearengan jartzen duzuen konpromiso eta konfiantza guztiagatik. Izan be, espazio hauek badie gure ikasleentzat ez bakarrik garapen profesionalera begira egindako bidea indartzen dauen espazioak, baizik eta garapen pertsonalaren bidean ere gure ikasleentzako testuinguru esanguratsu eta ezinbestekoak. Gaur, egia da Kimuberri sarietarako bildu garela hemen, baina bildu gara ere gure ikasleen 4 urtetako prozesuaren ostean sortutako hainbat emaitza ikusteko, eta emaitza horietan eskertzekoa da ere fakultateko tutorek eta fakultateko langileek egindako esfortzua, beraz, eskerrik asko zuei bebai, eta ezer baino lehenago zorionak ikasle guztiei, honaino heltzea ez da erresa, bide gogorra da, eta hemen dauzkagu gaur, euren lan horiek erakusten. Erakuste horretan, aurten badaukagu berezitasun bat ere, orain 2 urte ekin gutzauen Mondragon Unibertsitatearen ezaugarri dan dualari, eta dual horretatik ere gaur hainbat proiektu ikusiko ditugu. Dual horren barruan alternantzia dakizue, ez lanean eta ikasten ari dian ikasle horiei aukera emote jake bidea beste modu baten egiteko. Eta ez bakarrik dualean, baizik eta ez ohiko prozesuetan ere egin dituzte aurten gure ikasleak euren bideak. Eta horregatik, bai Gostinek aipatu dau eskerrak emote hori, eta nik izenez izen aipatuko ditut hemen parian dauzen erakundeen izenak. Zentzu horretan, lehenengo eskerrak emon izeari, Mondragoneko berrikuntza eta ekintzailetza zentroari, bera bada, Kimuberri sari hauek antolatzen, laguntzen eta eskaintzen dituen erakundea. Eta bere izeaz gain, hemen zauzen bestiak, Intxorta 1997 kultur elkartea, Daba, Euskadi Quidditch elkartea, Tipitapa Fundazioa, Gaztezulo, Astibegia elkartea, Araberri Basket Club, Danga elkartea, BRTA, EKE Center, Jakar elkartea, Aitameni, Bakalau elkartea, eta Garabide, eta noski, dualean lehen aipatu bezala egon dien enpresa ezberdinei. Azetaka taldea, Mana, Laboral Kutxa, Zorlan, Emun eta Bizipoz. Por lo tanto, daros las gracias a todas y a todos, a todas las instituciones y a todas las personas que habéis estado involucradas en estos procesos de desarrollo tanto profesional como personal, y por ese esfuerzo que hacéis en enfatizar la ayuda a nuestros alumnos y esa cooperación desde esta diversidad que podemos tener en la facultad y en los proyectos que luego vamos a ver. Eta amaitzeko bebai indartu Mondragon Unibertsitatearen ezaugarrietako bat badala berrikuntza, badala ekintzailetza eta badala sormena bultzatzea. Eta bultzatze horretan egindako prozesuetaz gain, gaurkoak badiela ere ekintza horren emaitza esanguratsu. Eta horretarako lehen esan bezala zuen disponibilidadea, vuestra disponibilidad y vuestra cooperación son ámbitos en los que necesitamos seguir ahondando para que este tipo de proyectos sigan trabajándose y sigan siendo de gran ayuda para todas las instituciones y sobre todo para nosotras y para nuestros alumnos y alumnas. Eta horretarako, berriz be, eta itxiera bezala, eskerrak emon, daros las gracias a todas y a todos, eta espero dugu gaurko eguna disfrutatzea, zuek, eta ikasleak dagoeneko urduri egongo dielako, ez nire menabilelako berba, eta egia da plaza hau eurena dala, eta ez gurea. Beraz, proiektuekin hasteko, onintzari eta guztinei emokotziez berrizitza, eurak azaldu deixien, zein dan gaurko egitarauan, gaurko egitaraua. Beraz, eskerrik asko. Eskerrik asko nagore, ekitaldiari sarrera egiteagatik, eta zuk aipatu bezala, zer da gaur hemen aurkeztuko dana, ez? Zer da ekitaldi honetan aurkeztuko duna? Gaur hemen aurkeztuko duna da, 2022-2023 ikasturtean, ikusentzunezko komunikazioko graduko 2. mailakoek
laugarren mailako ikaslek egindako gradu bukaerako lanak. Eta zer da gradu bukaerako lan bat? Gradu bukaerako lan bat da ikasleek egiten duten lan bat. Eta errepikatzen dut, ikasleek egiten duten lan bat. Izan ere, askotan ahaztu egiten dugu ikasleak direla. Vale? Eta gradu lan honekin ikasleek erakutsi behar dutena da, gai direla graduan eskuratutako kompetentziak proiektu erreal baten gauzatzeko, eta erakutsi behar dute ere, gai direla ikerlan sakon bat egiteko. Bestalde, gradu bukaerako lanak ere balio du ikaslea lan mundura hurbiltzeko eta lan mundu hori nola funtzionatzen duen hobeto ezagutzeko. Eta zergatik ez? Lana bilatzeko tresna bezala ere erabili daiteke gradu bukaerako lana. Azkenik, aipatu, gradu bukaerako lanan egiteko bat ere badela, eta nagore zure hitzak hortik joan dira apur bat, badela enpresa unibertsitate arteko harremana sendotzea, ez? Nagorek aipatu bezala, Mondragon Unibertsitatearen ezaugarri bat da hori, eta ikusentzunezko graduak bete-betean bere gain hartu dau ezaugarri hori. Bueno, behin gradu bukaerako lanen ezaugarriak aipatuta, ekitaldiko egitaraua azalduko dizuegu labur-labur. Ongi etorri eta ekitaldia aurkezpen honen ondoren, ikusiko ditugu ikasleen proiektuen aurkezpenak. Lehen bizi ikusiko dituguna da taldean egindako gradu bukaerako lanen aurkezpenak. Gero ondoren, Nagore Ipinak esan duen bezala, dual modalitatearekin hasi gara, eta ondoren, atxeden labur-labur baten ondoren, helduko diogu dual ereduan aritu diren ikasleen aurkezpenak ikustera, beste erabatekoa dielako eta beste ezaugarri batzuk dituztelako. Ondoren, 11:30 inguru horretan, atxeden aldi bat egingo dugu, epaimahaiak tarte bat izan dezan, beren deliberazio guztiak egiteko eta erabakiak hartu ditzaten. Eta, 12 pixka lehenago, espero dugu bintzat Kimuberri sari banaketaren ekitaldia egitea eta irabazleen izenak ezagutzen. Gero ondoren 12etan, ja pentsatzen da ordurako ja tripa hotxeak izango ditugula, garai batean Angelus arrezatzen zen, baina 12etan luntxak antolatzen ditugu. Orduan, luntx bat eukiko dugu eta danonoski gonbidatuta zaudete ekitaldia. Eta aurkezpenei dagokion, alpen gutxi batzuk. Azpimarratzea besteik ez. Esatia, lehenik eta behin, aurkezpenak pitxin erara izango diela, hau da, izango dira aurkezpen batzuk 5 minutukoak eta beste batzuk 3 minutukoak. 5 minutukoak taldean, gebelea jorratu dauen taldeak 5 minutu okiko daue, eta dualean aritu diren ikasleak 3 minutu. Aurkezpen honek baliatuko ditugu, gebelearen, egindako lanaren, nondik norakoak, zertzelada nagusiak ezagutzeko. Aipatu, ere, aforo mugak diela eta ezin garela guztiok hemen egon, eta streaming bidez jarraituko dela ekitaldia. Hemen bertan erakundetako ordezkariok zaudete, eta aldameneko gelan, hemen 06an, egongo die tutore akademikoak eta ikasleak. Beste kontu bat esan bidela, aipatu behar dena da, aurkezpenak entzuna ala, epaimaikidea baloratzen joango dela. Hirugarren puntua, eta hau bereziki ikasleendako izango da, aldameneko gelan bazen ikasleendako, aipatzea aurkezpen honek emaitzak, gaur hemen egingo denaren emaitzak, ez daukala zerikusirik gradu bukaerako lanaren aurkezpen akademikoarekin. Hau, kontu bada, eta aurkezpen akademikoa izango litzateke graduari amaiera emateko egiten dueten aurkezpen bat, eta ez daz elkarrekin, ez dauke loturarik. Eta azkenik aipatzea, behin lana bukatuta eta aurkezpen akademiko hori eginda, ikasleek baimenduz gero, eta erakundetatik ez badau isilpekotasun klausularik, lan guzti honek jarriko diela webgunean, bibliotekaren webgunean eta interneten ikusgai. Bueno, eta jakin, ekitaldi honen berri sare sozialen bidez eman nahi baldin baduzue, zabaldu nahi baduzue, hau dela erabili beharreko Traola. Traola Kimuberri 2023. Eta YouTubeko kanal baten bidez ere, ari garela emanaldi hau streaming bidez jarraitzen. Sariak eta sariak aigea. Ze sari izango dira? Bueno, eukiko deu lehen sari bat, izango dela, 2 saritan banatu dugu aurten, izango nuke, 2 sari baino gehiago, 2 multzotan banatu ditugu aurtengo saria. Batetiken ohiko gradu bukaerako lanak, hau da taldean egin dituztenak, eta hor, aurkezpen honenaren saria 400 eurokoa izango da,
eta bigarren aurkezpen honenaren saria 350 eurokoa. Eta aldiz, dual ereduan aritu diren ikasleen aurkezpen honenaren saria 300 eurokoa izango da. Eta zein irizpide hartuko dituzte kontuan epaileek sari horiek banatzeko? Bost izango dira. Batetik, aurkezpenaren argitasuna. Aurkezpena argia izan den. Bigarrenik, interesa pizteko gaitasuna. Hirugarrenik, aurkezpenaren erakargarritasuna eta originaltasuna. Laugarrenik, hizkuntz zuzentasuna. Eta azkenik, baliabideen egokitasuna eta denboraren kudeaketa. Vale, eta ekitaldiaren sarrera amaitzeko, falta jakun gauza bakarra da, epaimaikideak aurkeztea. Hemen albo baten dauzkeu, 3, eta hasiko naz eskumatik. Eskuman dokuna da, Koldo Azkoitia, bera da Debagoieneko mankomunitateko garapen ekonomiako agentziaren arduraduna. Eskerrik asko hemen egoteagatik, Koldo. Bere alboan Mikel Orobengoa, bera da ISEako zuzendaria. ISEak enpresako zerbitzu aurreratuen berrikuntzan diardu eta arduratzen da batez ere kimoberri egitasmoaz, ekintzailetasuna sustatuz gazteen artean. Eta azkenik, Mikelen alboan, Maialen Torres, bera da Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko irakaslea. Bueno, goztin, esan beharreko ganak esan ditugu eta ez gare gehiago luzatuko. Beraz, emongo txau paso aurkezpenei. Baina gomendio bakar bat, hemen zaudetenoi eta pantailan atzean zaudeten guztioi ere, osatu aurkezpenak. Eskerrik asko. Zer da Espainiako Gerra Zibilaz dakizuna? Bigarren Errepublikan lortu genituen eskubideak galdu genitu. Nik entzun dut, herri asko Durango, Eibar eta Gernika bezala bombardeketen erruz zuntzituta gelditu zirela. Ni badakit neure amaren osaba kontzentrazio esparru batean egon zela. Ni okerrez banago, nire aitza jauna atxilotu egin zen. Neu badakit neure aitaren osabari fusilatu zutela. Eta zer dakizu emakumeek bizi zutenaren inguruan? Eta emakumeek izan zuten paperaz? Gerra irudikatzean gizonezko soldaduak datozkigu berehala gogora. Bestalde, historiak erakutsi digu emakumeak ere
gatazka armatuetan izan direla. Baita Elgeta eta Angiozarren ere. Emakumeek gerra bizi izan dute. Naiz eta inoiz edo oso gutxitan diren protagonistak. Azken hilabete hauetan, hemendik 3-4 kilometrotara, Elgeta eta Angiozarren 1936ko gerra bizi izan zuten emakumeak eta gerraren transmisioa izan ditugu ardatz. Alde batetik, ez duela emakume aurpegirik. Horregatik, gure ustez, bada garaia beste alde hori ezagutarazteko. Azkenean zer dutan azten dagoen entrenamendua? Uste dut hemen bi ordutan esan dagoela geldituko ginela partidu. Denbora daukago. Sartuko duzu gaur. Nire jarri akoriz bat, adibidez. Vale. Eta nire Coca-Cola bat mesedez. Vale. Gainera, zer kamiseta politak dakartza zuen, eh? Bai, mila esker. Bai. Orain bertan nato horretarekin, eh? Vale, mila esker. Jo, azkenian azkenengo partiduan irten zan, ez? Bai, eskerrak zu azken momentuko golori sartu zenuela, ze bestela... Denok ondo jolasten, baina espero dut grabatu izan, interesgarria izango litzateken gure sare sozialetara. Bai. Igoko legu. Bai, total. Mila esker. Zarete mengoak ez da, zitu ez dut inoiz ikusten hendi. Ez que nizo dupekoa naiz eta maita errazatekoa. Vale. Eta zertan hemen zezo azte futbol igual partidu batera edo horrela, ez da? Ez, futbola ez, oso kirol tradizionala da eta eskalku bat ere gustatzen. Ja, nire ulertzen dute, ez zait futbola bat ere gustatzen. Baina, kirola egitea gustatzen zait, baina ez dut aurkitzen niri egokitzen zaidan, ezer? Ja, nire betidanik gertatu zait hori, baina eskerrak azken aldi honetan hori aldatu egin dela. Guriok kuatbolera jokatzen dugu. Kuat, ke? Lazain, inork ez dago azkenean, lehenengoko aldi zain zuten. Normalian da kuatbol. Kuat, UAD, eta bol ingelesezko pilota moduan, kuatbol. Kuatbol? Bai. Bale, nemak dira entzuten dudana. Bai, ez da oso famatua eta gainera, egia esan da mundu osoko kopa egiten dela eta Euskal Herrian behazko jokatzen da. Mundu kopa benetan? Eta nola jokatzen da, orain kuriositatea daukate? Bai, horrela labur bilduz, kontaktu kirol bat da, osea, plakaketak daude, eta golen bidez puntuak lortzen dira. Eta gainerak kuatbolak kirol ezberdinen nahasketa bat da. Zehazki, errugbi, eskubaloi eta zelaierreko ezaugarriak biltzen ditu. Eta nik azpimarratzen dut kirol mixtoa eta inklusiboa dela. Berdin dio zure sexualitatea, generoa edo zure egoera fisikoa, denontzako lekua dago. Hasi interesantea, eh? Baina ez dut irudikatzen, nola jokatzen duzu honetan? Nire baduzu bideo txiki bat erakutsi aldizugu, hane? Baina, eta justo duela gutxi bideo batzuk egin ditugu elkartearen txako. Ei, barkau! Bai, arantxe bertan, momentu bat! Ulertuko duzu. Bai, a ver. Existen 4 tipos de juego o posiciones en el campo. Los 3 cazadores llevarán una cinta blanca y su objetivo será atacar y defender aros.
Por el contrario, el guardián llevará una cinta verde y aunque tenga el mismo objetivo que los cazadores, dispondrá de ciertas ventajas en su área. Los dos golpeadores llevarán una cinta negra y su objetivo será eliminar a otros jugadores con la dodgeball. Por último, el buscador se distinguirá con una cinta amarilla y deberá capturar la flag. En el momento en el que la captura sea dada por válida, se finalizará el partido en caso de que ese equipo vaya ganando. En el caso en el que no sea así, se deberá llegar a un marcador objetivo. Aunque durante el partido haya diferentes posiciones, será necesario apoyarse unos en otros para conseguir ganar. Eta gainera, eginkizun desberdinak dauzkazu jokalari bakoitza. Eta nola sartzen dituzu golak ba? Gian aprobetxatuko gu eta beste bideo bat erakutsiko dizugu. Vale, bueno. Hobetu hartzeko. Para practicar el quadball se necesita cierto material específico. El primero y más especial de todos serían los sticks, que son palos de PVC de 1 metro aproximadamente y todos los jugadores tienen que llevarlo durante todo el partido, entre las piernas. También se necesitan 6 aros de 3 alturas distintas y se colocan 3 en un lado del campo y 3 al otro lado del campo. Hay 2 tipos de pelotas, una sería la voleibol, que sirve para anotar goles, y también hay 3 dodgeballs que sirven para eliminar a jugadores momentáneamente. Y sí, se juega con 4 pelotas a la vez. Y por último estaría la flag, que es como una especie de media que lo lleva un árbitro imparcial en la cintura y un jugador de cada equipo tiene que intentar capturarla. Ama, igual dirudina baino komplikatuagoa da, baina, bueno, egia esan da bideoek pizkat laguntzen dute. Hori da helburua, azkenean itzalean dagoen kirol bat denez jendeak ez dago ezagutzen eta guk hori konpondu nahi denuen. Eta zuen taldearentzat egin duzu guzti hau? Ez, taldearentzat konkretuki ez, elkartearentzat. Euskadi quadball deitzen da eta Euskal Herri osoko taldeak biltzen ditu. Eta gainera komunikazioa ikasten dugunez, pentsatu dugu, hilabete hauetan egin dugu komunikazio gidaliburu bat haien sare sozialetako edukia hobeto eta txukunago igotzeko. Gustatu baldin bajatzu edola, guk entrenatzera joan behar dugu laster, baina nahi baduzu gurekin alzare etorri noiz bait entrenatzera edo partido bat ikustera. Plan hori dutzen zait, baina gauza bat, esan duzue kontaktu kirol bat dela. Ez dira plakaketarik egongo ezta. Plakaketak badare, baina oso poliki ez dira oso gogorrak baizik eta jendia gelditzeko da. Orduan igual ez, eskeni plakatzeko sarrasa naiz. Nahi baduzu aldotzuko erakutsi momentu batian eta ikusten duzu ez dela... Bueno, baina etorri gana, ez? Hemen destre bat edukitzen ditu da Bernamez ez. Azalduko dizu, agian hobeto. Ez dugu hemen zure tabernan lehenengo plakaketa bat, agian izango da katastrofe bat. Pasatuzu baloia Maiteri. Nik suposatzen da jungo nazela korrika bere kanporuntz, eta berak niri gelditu inbarko dozta, lurrera botaz edo bultzatu. Gauz izango zen 2 besoekin hartzea Maite, eta lurrera botatzen. Super erreza. Bale. Gustatu zaizu orduen? Bai. Etorriko zara edo? Bueno, baina joaten banaiz, horrelako kamiseta polit bat lortuko dutala. Bai? Zein nahi aguzu? Gustatzen zait gehiago beltza. Beltza? Bai. Neuri bai gehiago gustatzen jata hori. Bai, nola geratzen zaizun. Ui, a ber. Eta zuek? Animatzen zarete?
Jo, kosta zaizu heltzea, hemen ordu erdi zain. Eixeiz etrena berando dator. Bale. Eske atzo, errasagakin atorre, atzo kriston juergoia, benetan. Zer zegoen, pues? J. Martina, Dabadaban, Donostin. Buah, flipa, eta gero, gente pila, eta gero kriston DJak, brutal. Benetan, Flipas. Ez dakazu bideorik edo erakusteko? Ez. Bai, jate, bale, grabatu. Kontzertura nagoen mobilera. Bueno. Igual Instagramean ero, igual... Sare sozialetan, bai. A ver. Begiratu, a ver. Igual zose dauki, A ver. Ez, bakarrik kontzertun kartelaketa. Hurrengoan fanemiko zer ikusteko, eta jazta. Beharko, baina ez dakit, un poco falta de marketing. A ber, eske goten dien kontzertuan ekin burot izan. Aste bukaeraro, incluso aste artean begai egoten da, aste artean, kriston kontzertuko goten dien, kontzertu pila bat, ez tozu danak grabauko, Baina zehose, ezakit, kontzertuen zati bat, bakestitxa, jo que ze, zehose. Ba, eta gure bozu ja artistekin elkarrezketa, no? Asi pip. Ojo, hori guapo egongo zen, A ber. Thatchers, zea maiz, ez dakit. Adibidez, zu atzo juntzinean kontzertuan, zatitxo bat ikusi eta behaiek bizitako esperientzan elkarrizketa bat. Sare sozialetan, webgunean, ez... Guapo egongo zen, dime que si. Guapo egongo zen, baina kriston kurrazua, Osa, kontzerturo, grabau kontzerturo elkarrizketa. A ber, trato. Zuk, gurosuzuk? Ba, nik ingot. Bale, hartu kurrikulumak bialdu dabara, eta inguzu, gure bozu, baina nire txupakian. Bueno, norbait ez baduetan nik ingot, nik aurkeztuko jat dabadabai nire proiektua. Oso ondo. Vale. Bale, tren etorri da. Bai, ondo. Bale, venga. En marzo de 2014 fue la inauguración y empezamos a montarlo en febrero de 2014 y la idea rumiando unos meses antes. Es un club que no tiene nada que envidiar a clubs de ciudades más grandes, tiene un sonido súper bueno y un ambiente sobre todo que no he encontrado en otros sitios. Grababan Betty de puta madre, con los currelas, con los dueños, con todo. Todo peña de la hostia. Eta bai sentitzen dut justo daba de asinena gauza unitzei bai taldei, bai pertsonen arteko harremanei. Musika garaikidea aurkeztu daitekeen leku bat dela. Eta hori asko esatea da. Osea, nik uste ez dagoela leku askorik horrela Euskal Herri mailan. En plan, saletan, tu marcha. Prendiendo la cena, te traigo la cena, tú en cuarentena, güey, te toque. Bederatzi urte igaro dira Dabadaba ireki zutenetik, eta ordutik 2005 kontzertu eman dira, baina ez dago horien irudirik. Bertara joan beharra dago, gertatzen dena o pasatzen dena bizitzeko, eta behin esperientzia bizita iraganean geratzen da guzti hori. Dabadabak eskaintzen digun arteman kultural hori islatzeko premia dagoela uste dugu. Eta guk horregatik, bertan jo duten artista ezberdinen bizipen, testigantza eta hainbat kontzertuen bideoez osatutako katalogo bat sortu dugu. Etorkizunean iragana presente izateko.
ere, bueltan gaude, 10 segundo geratzen dira eskolarteko txapelketa hau bukatzeko. Bertakoek galdu egin dute puntu bategatik, eta entrenatzaileak utxarte askatu du. Txapelketa jokoan dago, ea zer gertatzen den. Txartea. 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 Hane, prez jokatzen. Txaron, nola aterako izan nahi? Hane aukera behar du, jokatzeko. Osa, hane ezin atera orain. Osa, txapelketa dugu jokoan eta ez dago kapazitatea. Bale, hane, ez duz jokatu. Ados. Talia, bloqueo, Marina, barrura, bale? Bale. Badiru. Irabazi! Garaipena kanpokoen bidea hartu du, kanpokoek txapelketa eraman dute. Eta ordoa ligako kopa, orain ospatzeko denbora da. Azkenean, bertakoek galdu egin dute eta kanpokek irabazi. Hala eta ere, elkartasunarena galdu egin dute, zoritxarrez, Ane ez da etara. Anek dibertsitate funtzionala du eta egoera hau askotan gertatu izan da. Gaur egun, zoritxarrez, horrelako kasu asko gordetzen dira, saskibaloiak ez du taldoskotarik dibertsitate funtzionala duten pertsonentzat. Horregatik sortu da, Araberdin taldea, Gasteizekoa. Araberdinentzat, bertako benetako inklusioa hartze lortzea da helburua, kirola eta osasuna aintzat hartuz. Dibertsitate funtzionala dutenen eta ez dutenen pertsonen arteko eskolaz kanpoko elkarrekin integratzeko taldea izan da. Elkarrekin jolastu ahal izateko. Es un programa incluyente para todas las personas que trata de concienciar a la sociedad. Este colectivo de personas con diversidad funcional no tenían opción de elegir. Nosotros cuando nos reunimos con Óscar y nos presentó todo el proyecto de Araberri y nos comentó que había un proyecto que estaba todavía en el aire, que era sobre un tema muy importante, que era la diversidad funcional, pues nos pareció muy interesante pues porque va de la mano, ¿no? de uno de nuestros ejes fundamentales, que es, como te comentaba, pues la salud y el bienestar de las personas, ¿no? De la sociedad. Se te pone la piel de gallina cuando estás allí y hablas con ellos y les preguntas y les ves las inquietudes que tienen y la verdad que fue muy bonito. Me gustaba mucho eso, que se felicitaban entre ellos y que les hacía mucha ilusión cuando metían. Me parece que es algo muy bonito porque al final no les conoces de mucho, pero ya demuestran pues eso, que tienen cierto apego a ti. Pero es que ellos mismos te enseñan mucho más de lo que tú les puedes dar. Esta sociedad, la verdad es que se merece que haya estas cosas para estos chavales, porque la verdad es que lo merecen. Me parece una cosa muy buena y todos los clubes deberían de hacer estas cosas. Y no por tener algún tipo de discapacidad, pues no tener esa posibilidad, pues que es muy enriquecedora, ¿no? Sobre todo para estos chicos y chicas con esas dificultades. Estamos hablando de una integración, que estén todos dentro del mismo círculo, cada uno con sus capacidades. Gu, Araberdin. Gara, berdintasunaren alde. Eskerrik asko.
Hauza! Apa, egun hon. Norbait etorri da? Bai, lehen amarretan bi izan dira hemen, baina ia jun dira. Bai, baina atzo gai WhatsAppetik gautxoriko taldeek esan zuten zazpi etorri zirela, así que suposatzen dut etorriko dira Eta oraindik denbora geratzen da, orduan. Bai, atortzen dira. Justo, begira. Horri gatoz. Bonjour. Bonjour. Ça va? Vous avez passé le soir à la Croix-Rouge? Ok, vous venez d'où? Zu? Guinea Conakry? Guinea Conakry? Ah, elkarrekin etorri zarete? Zu ez? Eta zu? Boli Costa? Eta zu? Senegal. Ok, on va vous donner quelques conseils. Emango dizkizugu zenbat aholku muga zeharkatzeko, bale? Bueno, lehenik eta behin lasai. Ze ziurrenik gaur gauean Baionan egongo zarete. Hori bai. Kontuan izan behar duzue, Frantzian zaudeten momentutik Frantziako polizia atzetik izango duzuela. Horregatik gauza bat, ez hasi korrika egiten mesedez, poliziaren gandik ihes egitea ilegala da. Orduan, haiek harrapatzen bazaituzte, egingo dutena da hartu eta ona Irunera ekarri berriro. Orduan, lasai egon. Berriro saiatu halko zarete. Beste egunean egon zan tipo bat, Amalau alditan saiatu zala zeharkatzen, eta la ere pasain zan. Bai, jendea beti pasatzen da, así que benetan lasai egon. Hori da. Eta ikusi dut zuetako askok daramazuela txamarra, eta begera gu nola goazen. Orduan, txamarra kendu, eta bizkarrean daramazuen motxila, bizkarrean eraman ordez eskuan eraman, ze horrek arreta deitzen du. Bale, horrez gain Baionara iristerakoan oso garrantzitsua da pausa zentrotik pasatzea. Han, atxeden hartu halko dezue, baina horrez gain Parisa zoazte. Bale, Parisera joateko autobus geltokia ondoan dakazue, eta han agunduko dizuete tiketak erosten. Hori da, eta zuen izenean dagoen tiket hori ondo gorde, eta adibidez medikoaren agiria, edo zuen izenean dagoen edozen paper ondo gorde ze horrela justifikatu halko duzu zenbat denbora daramazuen Frantzian. Eta horrela pizka bat errezago izango da Frantzian asiloa eskatzea. Ze Frantzian asiloa eskatzea ez da bat ere erreza. Bale, eta uste dut jakin behar dezuen guztia badakizuela, así que bidaia hona izan, laster Baionan egongo zarete. Hori da. Animo, Opa! Agoa! Hoi izan! Muga da hau, zubi hau da muga. Hemen inguruan hartzen badituzte, zubian bestaldean utziko dituzte. Bost zubi dira, ordan, aukera gehiago ez da. Poliziak edozein momentutan atxilo dezake pertsona bat. Iritsi arte. Van a acabar pasando. Sentitzen dute ez direla ongi etorriak, eta ezin dutela beraien. Llegamos con solo ideas. Amestu dute gezurrezko gizartea. No es así. Y muchas veces juegan con su Va a ser muy difícil quedarse en el Estado francés. No tienen ningún derecho. Como el ratón y el gato. Muga bat bi estatu bereizten dituen marraztutako lerro bat da. Honek, Irunen Daiarteko muga irudikatzen du. Duela 50 urte, Portugaldarrak hemendik pasatzen ziren bizitza hobearen bila, eta gaur egun Afrikako mendebaldarrak. 2018tik Afrikatik etorritako 60.000 iraitzazko pertsona baino gehiago pasaira muga honetatik. Frantziara sartu aurretik, arrazakerian oinarritutako 11 kontrol jasan behar dituzte. Eta atzera egin behar dute. Frantziako sarreran, refus d'entre prozeduraren bidez, sarrera uka diete. Eta atzera egin behar dute. Frantzian bertan kanporatzea agindu baten bidez, estatutik bota ditzakete. Eta atzera egin behar dute. Eta Frantzian urteak eraman arren, Dublingo akordioaren bidez, Europara sartu diren herrialdera itzuli ditzakete. Eta orduan berriro atzera egin behar dute. Errealitate hau gertatzen den eta gertatzen jarraituko duenez, danka-danka alkaltarekin batera uste dugu mugatik haratago eraman behar dela. Horregatik dokumental hau egin dugu, lehen saiakera. Ezin dugunez muga hau ezabatu, Euskal Herriak errealitate hau ezagutzea eragozten duen muga kenduko dugu.
10:00 itxordua itxarotan dago. Esaiezu nahi duenean sartu daitekela. Haupa, egunon. Haupa, bidali behar dut gauzatxo bat, itxi momentutxo bat, bale? Bale. Zertan lagundu zaitut? Begira, proiektu baterako laguntza bilan ator. Bale, eta zertan datza proiektu hori? Hemen Aretxabaletan dagoen elkarte batean parte hartzen dut, eta gustatuko litzateke. Eta hitz egin dezakezu apur bat elkarteaz? Bai, elkartea Jakarta ditzen da, eta Euskal Herritar eta Senegaldarrez osaturiko taldea gara. Bale, eta zei helburu du elkarte horrek? Pare bat Senegalen kokatuta dagoen MAM herriarekin elkarlanean haien egoera hobetzen saiatzeko. Eta horretarako proiektu ezberdinak egin ditugu hemen laguntza hori jasotzeko eta gero laguntza hori arabidatzeko. Eta horrez gain, gustatuko litzeguke kulturartekotasunare lantzen hastea. Bale, eta hori jakinda, gure partetik zer eskaini dezakegu? Pentsatu dugu agian komunikazio plan bat egoki izango zela gure helburua lortzeko, eta igual zuen eskutik hau lortzea posible izango da. Ongi, bote prontoan ideia batzuk datozkit burura. Beste elkarte batzuekin lan egin dugunean, ideia ona iruditu zaigu, herrialde horietako festak ona bertaratzea eta emaitza onak izan dituzte. Así que, olakorik duzu buruan? Okurritzen zait agian Arkumaren jaia. Ez dut ezagutzen, aldidazu azaldu zer da apur bat? Begira, Arkumaren jaia oso ospakizun garrantzitsua da islamiar erlijioan, eta ospakizun honetan familiek arkume bat sakrifikatzen dute jainkoari obedizioa edo eta borondatea eskaintzeko. Eta gero arkumearen haragia familiek eta senidekin, lagunekin eta familia artean banatzen da herriko elkartasuna eta eskuzabaltasuna bermatzeko. जिसकी जुबां पे रब उसका वकील है ईद उल अज़हा सुन्नते इब्राहीम है इसारो कुर्बानी का तोहफा ये ईद है ईद उल अज़हा सुन्नते इब्राहीम है इसारो कुर्बानी का तोहफा ये ईद है अम्मी ने कहा जानवर देखभाल के लाना पिछले साल जैसा बैल हरगिज़ भी ना लाना buelta bat eman behar dut, baina itxoran dezake. Hombre, geratu, zenbat eta gehiago, Baina, bale. Horrek esango zuen 2 urte pasa direla lehenengo ospakizuna egin honenetik, Joder, bai, eta gaina urtez urte hobetzen zabiltzate, Gainera, horrelako festa lehiago beharko genituzke digazun. Bai, eta musulmanen kulturari behar duen garrantzia eman Aretxabaletan. Bai, izan diate ospakizuna lagundu duela beren kultura edo ezagutzeko. Kulturartekotasuna oso garrantzitsua da, eta geroz eta globalizatutagoa dagoen mundu honetan arlo honi garrantzia ematea guztion erantzukizuna da. Aretxabaletan nahi dugu gai honen inguruan proposatu ekintza gehiago sortzea eta bertan edonor parte hartzea. Eskerrik asko.
Egunon. Txango duzu, zei? Erdera zizaten moan, os veo un poco apagados. Eta gurotut animoak emun zehagu obera ja ez da fango, hemen dira dana berutza. Bueno, coach motivazionalen ostian, galdera bat dakot zuentzako. Zer da hau? Eta baten batek kontuz globu erantzuten badau, behakin kanpoan hitz batzuk eukideakot, Zige kontuz. Bromak aparte, hemen daku lur planetan irudikapen bat. Apur bat txelebria, baina lur planetan irudikapen bat. Baina hemen ez dauz ohikoak dian parametruak irudikatuta. Ez dauz estatuak, ez dauz kontinentiak, hemen kultura diferentiak, gerisaku. Banaketa hau inu Samuel Huntington ikerlari indako lanan arabera, eta beak 8 kultura ezberdinketan ju. Alde batetik ukoen kultura japoniarra, hindua, Hego Amerikarra, islamiarra, eta gero, konfusiarra, hau da Txina, mendebaldea, hau da gu, eta gero zibilizazio eslabo ortodoxoa, hau da Vladimir Putin hartzaten gainean. Baina, supongo hemen jentiak albiste gizak da ikusten dauela, eta bakitzue mundua ez dauela geldik. Mundua denporana mugimenduan dago, izan pandemia bat, izan mugimendu sozialak, izan kultura honen arteko harreman ezberdinak. Orduan, mundua mugimenduan jarteko, gure 8 kulturan representazioa emongo txat paso. Hartu mundua eta jarri mugimenduan. Zera mundua behan marea gundiu. Baina azkenean, usta gize puntu arte apreseiten dan, baina mugimenduak orokoren aldaketa bat dakar, behakin. Koloriak ez dauz lehenko moan, euren artean nahaztu dira. Azkenean aldatu iken da, baina dana ez da aldaketia batzutan. Gaur egun ikusuen moan, Ukranian adibidez, munduan mugimendu horrek leherketa dakar. Eta, ostra, barrutik zer urten da. A ber, zibilizazioak hartu zuen papelilloa. Erakutzen jentea, a ber, zer hartzen dauen. Hemen ikusten duna, da zibilizazio ezberdinak, kultura ezberdinak, dakoin balio propioak. Claro, balio horrek urten dira munduan barrutik. Dos generaciones, pues prácticamente se está yendo al cajón de la historia. 21. mendeko balioak izan behar zirela, ziurraski ez direla izango. Hori egin eta gero hasiko naz. Eta behin lerkedan ostian, zer? Globua berrion flaieto gogotxaku. Eta Adrianek ondo esaten dabe moan, konturatuako gara, segurenez 21. menderako izango zian balio horreik, ez diala izango. Eskerrik asko.
Apa, egunon. Sortzaeta jotzen aldezu zuen burua. Eta balak izu ezinan sormenaren bidea. Bidaiaren hasieran bide ezberdinekin egiten dugu topo. Sarritan, helburura azkar eramango gaituzten bide zidorrak nahiago izaten ditugu. Baina zorabiatzeko moduko bihurgunekin egiten dugu topo. Bidaia honetan zehar, bide paralelo hauek elkarren artean gurutzatu, banandu zein elkartu egiten dira. Eta oraingoan, gure bideak Gaztezuroko lantaldearekin egin zuen topo, eta hilabete hauetan elkarlanean aritu gara. Bidaia honen jomuga Gaztezuloren ikusgarritasuna eta erismena areagotzea. Horretarako, zubi bat eraiki dugu Gaztezulo eta Euskal Herriko gazteen artean. Horretarako egin duguna da, Gaztezulo karrotikan sortuta zeukan eduki hori, bide laburragoetara egokitu. Ze badakigu gaur egungo gazteak bide laburrak nahiago izaten dituztela. Eta TikTok izan da hortan gure bide lagun. Bilbotik oso gertu dagoen Erandioko itsaspeko sumendia. Sumendiaren kraterra aspaldean zegoen. Denboran kokatzeko duela 1 milioi urte inguru, gaur egun ezagutzen dugunarekin alderatuta, lurraldea guztiz ezberdina zen. Hau dana itsaspean zegoen. Iberiar penintsula mugitzeko eta Bizkaiko golkoa sortzeko gai izan ziren mugimendu tektoniko handiak gertatu ziren hemen. Eta hau da, gelditzen den arrasto bat. Eta hauek. Bizilagunen esanetan, hainbat hirigintza lan egin ondoren, eskutuan gelditu da Bilbotik oso gertu dagoen Erandioko itsaspeko sumendia. Honekin batera, Gaztezula aldizkariaren bidaia marrazten duen dokumental bat sortu dugu, Bidaide. Bertan, Gaztezuloz gain, beste hainbat artisten sortze prozesuak ere esploratu nahi izan ditugu. Hemen daukazu. Sormena askatasuna da, neurri batin. Gure egunerakotasunaren parte handi bat dela. Ez bakarrik lanean sormena jartzen dugulako. Sortzaiekin egiten dudalako nik nire lana. Ni saiatzen izena da, zubi lan hori egiten. Denok maila batean edo bestean sortzaile gara. Sormena ez da amaitzen, pentsatutako hori gauzatzen dezun arte, ez? Zehor bidean, topatzen dituzu batetik egidea berri asko, eta sormenerako hori bizuten gauza asko, eta gero bestetik barrera asko. Nik bizitza sormen prozesu bat bezala ulertzet. Amaierara iristen ari garela dirudien arren, bide paralelo hauek elkarren artean gurutzatzen, banantzen, zein elkartzen jarraitzen dute etengabe. Bide hauek gertutik ezagutzeak gure bidaian aurrera egiteko motorra izan da. Honekin zuek ere Gaztezuloren bidaira batzeko eta zuen bidaia hasteko gogoa piztu izana espero dugu. Horretarako, aurretik eman dizkizueten sobre hoietan, zuen bidaia hasteko motorra eta ibilgailua sortu dezakezue orain zuek ere. Eta disfrutatu bidaia. Mila esker. Mila esker.
Ikerra. Jorgia batateko gogoa daukot berez. Ez dakit, leitzalden beti berdina hau, eta nik ez dakitzen esan. Hori egisa da, herrixen beti iguala dau, eta aldatzeko gogoa daukot berez. Ei, ze, jungo gara lesakako gaztetxera? Mamo da hola, Ikusi tipitapak igo da bela. Zea tipitapa? Txipitxapa? Ez, txipitxapa, ez. A ber, txipitxapa aldizkari bat, eta hauke erran.eus dalako ekunea, eta ontsa zidea zare sozialekin, bakizue, kastiak erabiltzen dugunak, eta zidea Instagramen igotzen, ekitaldi kulturalak, adibidez gaztetxeetan dagoen kontzertuak, eta super ondo dago, osea, ikusi. Nitxuko Instagrama. Gaurkoa da hori, zelako gaztetxeena. Sigure herriko albistiak dauki, Bai. Ze, jungo ga, Fango gare. Ez dakitzen... Leira, anima hau. Azterketa dauka. Bueno, bestela mano. Jungo ga? Bai, guazen. Venga, guazen. Karriseika besti bat. Adelantoso jarria besti bat. Alboka. Bale, bakolan jarriko, bale. Hauza, ez zaitut dinez hemen ikusi, nongoa zara? Berez lasatxabaltakoa, baina familian izakoa dauko. Ala, nik ere bai? Bai, eta bertan pasatan dut asteburuak beti. Bale, eta nola jakin duzu hau emezagola? Lagun batek esan duzku, tipitapa dauela sare sozialetan, Instagramen, eta erakutsi duzku gaur zeuela hemen bambua. No, jodas, txipitxapakoek Instagrama? Noiztik? Zitxo da zuen. Pasatu ez da datorren asteko lasterketa? Baina nola jugo gara, ez dia dortxali geratzen. Tipitapakarran.euseko zozketa bat eta dortxardoa zozketatzeko. Gaien Instagramen. Eta zein bada, edo zein nola? Jarraitu bazu egin kontua, gustuko dut eman publikazioari, partekatu zen historietan, eta nahi adina lagun mentzionatu. Bale, jarri. Entzun dut, sosketa hori jarraitzea lortzeko diala, en plan marketing estrategia. Baina, bueno, estrategia hona da, Nik uste dut guretzako ona dala, herrixak bateratu itxen ditu eta gauzak itxeko ondo dau. Nik parte hartu dut. Bai, nik ere. Bai, venga, haztu parte. Ja está, danok hartu du parte zozketan. Bai. Goi esku ez dut taberna batera ikusten aber zer dagoen. Venga. Bai, venga. Bale, hau. Tipitapa, korrik.
Zapataria da Jose Mari. 60 urte daramatza zapata bera konpontzen bere lantegi zaharrean. Eskutuan badira oin ikusezinak, bere zapata zapaltzen dutenak egunero. Eta bera hor dabil, kolpe, josi eta josi. Baina triskaturi jarraitzen dute bere zapatek. Aitona Jose Marik bere ondoan beti izaten ditu irrati bat eta koaderno infinitu bat. Koaderno horretan beti idazten du irratiak esandakoa. Historia idazten du Jose Mari, oraindik jaio ez den bilogak herri honetan zer gertatu zen jakin dezan. Egun hortan jende guztiak festa egiten zuen, eta gure ikastola egiten zen. Beste modu bat, Frankoen aurka jutea. Biloba maitea, 1976ko urriaren bata da gaur, kaudilloaren eguna. Irratian esan dute, ikastolak sortzen ari direla, aurrek euskaraz ikas dezaten. Zurriola ikastola ireki du gaur Kontxita Beitiak, Donostian. Egun berezia gaur txiki, zorte pixka batekin euskaraz ikasiko duzuzuk ikastolan. Gaur, Aitonaren zapatak atzo baino puskatuago daude. Eta posteko ustailaren 22an, eguerdiko 12an irratia itxi behar izan edo. 1977ko ekainaren 11 da gaur. Hainbeste kantu eta pozeman digun euskarazko Loiola irratia isildu digute. Itxumendiko zentro igorgailuan bomba bat jarri dute. Nahiko nukezuk euskarazko irrati bat izatea. Leher eginda dago gaur Aitona Jose Mari. Min ematen dio bihotzak. Gaur zapatak inoiz baino puskatuago ditu. Eta hauek jantziko balitu, oinek ies egingo lieke. Ia, Muriza, ere hemen ala? Bai, gure hemen. Eta nik ez du nahi hemen egon, lagunak egon nahi du. Hemen urte batzuetan horertuko duzu zergatik zauden hemen miren. Zergatik den importantia zu gaur hemen egotea. Eta eskertuko didazu. Nioz gogoa zurean nasa izan du. Zaratxo maitea, 2003ko otsailaren 20 da gaur. Euskaraz genuen egunkari bakarra itxi digute. 2 urte dituzu oraindik eta ez dakizu mundua nolakoa den. Handia egiten zarenean, gustatuko litzaidake mundua euskaraz ikusteko aukera izatea. Maite zaitut. Sara, asteagoaz, bale? Bideoa eta sartu. 80ko hamarkada hasieratik ari ginen ikusten zin da hurrengo urratsa euskarazko prentsan, ez? Eta ikusten genuen garbi egunkari bat teran dago. Eta oso modu bortitzean sartu zian, politxian egongo balia bezala armak edo ez da gizar, ez? Beldurra sartzen dute eta beldurrarekin jendea personalki ere zatu iten da. Ez dena, naiz irratia. Ez dakit, baina susmoa daukat bizitza desberdin ikusten dela bulego batetik, Guardia Zibilen furgoneta batetik, kartzeletako barroten artetik eta etxeko leihoetatik. Bizitzak desberdin kontatzen dira egunkarietan. Bizitzak desberdina dirudi horietako bakoitzean. Eta bizitza sorta bat ukatzen da egunkari bat istean. Sara Iriarte naiz eta naiz irratian zaudentzule, irrati honetan Euskal Herriak pairatutako zapalkuntzaren transmisioaren aritik tiraka jarduten dugu eta saio hau ez da salbuespena izango, zapaldutako historiak jasoko ditugu podcast honetan. Ongi etorri, hauxe da ez dena.
Muy buenos días a todos. Nosotros somos Olat, Jon y Jon y hemos venido a presentar nuestro trabajo final de grado. Zer pentsatuko zenukete horrela hasiko bagenu gaur gure aurkezpena? Zuetako askok, agian, orain dela ez asko, horrela egin behar izango zenukete zuen ikasketa, lanak eta aurkezpena. Duela 40 urtera arte, gure aurkezpena ere horrela izan beharko baitzuen. Badirudi, duela hamarkada gutxira arte, euskara arriskutsua zela gizartearentzat. Eta beraz, ia desagertzear egon zen. Honela izanik, azken 40 urte hauetan, euskararen alduntzearen atzean lan handia egonda. Lan handia instituzioetara, komunikabideetara eta ikastetxetara iritsi zedin. Beraz, euskara ikusezina eta legez kanpokoa izatetik, instituzio eta komunikabideetan bere leku hartzera pasatu da. Baina, ez da prozesu berdina izan, ez dute prozesu berdina izan munduko hainbat hizkuntzek, ez da, Jon? Ez prozesua guztiz desberdina izan da, eta gaur egun desagertzeko zorian dauden hizkuntza asko daude. Oraindik, gainera badirudi jatorrizko herrialdeetan hizkuntza horiek arriskutsuak direla, eta hainbat adibide ditugu talde horren barruan. Adibidez Maputxera, Nasa edo Aimara, eta bere garaian euskara. Milaka eta milaka hizkuntza gizartearen alde ilunan geratu direnak. Ilegalak izan gabe, beste hizkuntza handiago batzuek zapaltzen dituenak. Medio, instituzio eta gobernuek badirudi ezer gutxi jakin nahi dutela horrien inguruan. Gobernu batek bere lurraldeko hizkuntza baten alde ez egiteak, ez alda hizkuntza hori eskutatzea edo debekatzearen oso antzekoa, Jon? Bai, eta zer gertatzen da sistemak gizarteko elementu bat desagerrarazi, debekatu edo eskutatu nahi duenean? Merkatu beltzak sortzen direla, eta merkatu beltz horietan kontrabanditzak eta kontrabandoak. Guk gure aurkezpenean hitzari eman nahi izan diogu garrantzia, ikusentzunezko ari gabe. Soilik, hizkiak. Garabidek, letrekin eta hizkuntzarekin egiten duen kontrabando bera eginez. Beraiek, euskararen biziberritze prozesua, beraien balioak eta hortik ateratako ikaskuntzak hizkuntza gutxituen komunitateetara eramaten dituzte. Eta komunitateetatik jasotakoa Euskal Herrira ekartzen dute. Beraien lana oso urrun dago, ilegala izatetik, baina esan beharra dago bisibilizazio gutxiko lana dela. Eta horregatik beraiek ere kontrabandistak behar izan dituzte, ez da, Olat? Bai, eta gu izan gara kontrabandista horiek. Ideia berriak sartu ditugu elkartean eta bertatik beste hainbat ideia atera ditugu. Eta balio noski. Esan bezala, ilegala ez den jarduera batek, zerbitzu erabat positibo eskaintzen duen gobernuz kanpoko erakunde batek, nola izan ditzake hainbesteko zailtasunak ezagutzera eramateko? Globalizazioaren punta daude beste hainbat jarduerek lausotzen dutelako bidea. Bisibilizazioaren bide horri hasiera ematea izan da gure asmoa. Kontrabandoa fenomeno negatibotzat hartzen da beti. Eta hizkuntza gutxituak eta kontrabandoaren arteko konparazioa oso urrunekoa irudituko zaizue. Baina hizkuntza gutxituen alde egitea, hizkuntza globalizazioaren aurkako ekintza bihurtzen da. Hizkuntza aniztasunaren balioak onartzean eta hizkuntza gutxituak babesteko ahaleginak egitean, gure ondarea aberasten duten eta gizarte inklusiboagoa eraikitzen duten altxorrekin trafikatzen dugu. Y como no es lo mismo decir adiós que agur, agur eta eskerrik asko.
A ber, joder. Ez que nola egiten dugu, beharreko aurkezpen bat, klasikien aurrian, eta batxiko jenden aurrean nola aurkeztuko dugu, zientzia eta teknologia. Modu deigarri baten. Joder. Ez dakit, lan honek ja kokotea nio nauka. Bai, ez que egia esan tokau jaku, alzan toka gairik txarrena, aspergarriena. Hori seguro. Joder, ez dakit, baina horrekoan ikusi nahi, dagoela adimen artifizial bat, itxen dagoela zure lanak. Zezatek, Bai. Zeran lagunduko digu robot bat. Bai, begiatu nagoen eta betxu. A ver. Enaz fidatzen. Open, hau zezan, txan GPT ditzen zen. Bai, eta zezango diozu horri. Joder, bai, betxu, idatzeko eta kaixo. Ostia, ze euskera ziten dauta dana. Bai. Batxe, igual inglesez beba idatziko zet, itxoen, Zer jakin nahi duzu. Dan egiten da euskera, zo? Ez dakize, ze jarriko tendriela. Hori, nola aldigun lagundu. Bale. Mazortzi urte daukot eta bizer presentazioa daukot. Hori da. Esplikau bioteko, eskola, zientzia, teknologia, zer interesgarria. Hori da, nola aldigun. Zer, Matia horko. Eta amazortzi urtek dituztenak. Ez esaten duzko. Hori da, bere maiok. Azkar dua, Bai, toda, hostia, doie, hau. Hostia, uste baina askoz hobeto doi esa kauza hauek, joder, tu. Flipas. Ai, amaz... Benetan harrigarria da, Zientzia eta teknologiekin lortu daitekeen, ai, ama. Eskerrik asko Google, Ze Google, hau ChatGPT da, hostia. Kaixo, norteitu nau? Okei Google naiz, zure asistente virtuala. Hostia, tu. Behar duzun guztia entzuten aritu naiz. Eta bildu egin dut. Segituan esango dizut. Euskadin zientzia eta teknologia lantzeko leku desberdinak ditugu. Parke teknologikoak, zentro zientifiko-teknologikoak eta beste gauza asko. Hori guztia biltzea arduratzen den aliantza bat ere badago, BRTA du izena. BRTari buruzko informazio gehiago nahi baduzu, eskatu besterik ez duzu. Hostia, tu que chapada. Ja, baina, kriston guapo egon da, Bueno, guapo. Ok, Google, eta nola gertura gure ikaskideen gana gure gaian? Zure lankideen gana iristeko moduari dagokionez. Teknika desberdinak daude. Baina ideia hori jasotzeko modurik onena ikasle batzuek sortutako bideo bat bidaltzea da. 16 eta 18 urte bitarteko gazteak zientziaren eta teknologiaren mundura erakartzeko egindako bideoa da. Plataforma anitzeko bideoa da, vertikalean naiz horizontalean ikus daiteke. Informazioa bidaltzen. Hostia, boia, kargat. Nola eragin diezaguke adimen artifizialak etorkizunean? Gaur egun posible da liburuak idaztea, komikiak marraztea, kuadroak pintatzea, edo musika konposatzea. Errubisek ere jada sortu du adimen artifizial batek autonomoki Twitter sarean ematen duen zuzeneko saio bat. Esan genezake, adimen artifizialaren garaia hasi dela. Zeinek ez du ezagutzen gaur egun ChatGPT? Bere lehenengo 2 hilabetetan 100 milioi erabiltzaile izan zituen. Instagram eta TikToka indituz. Harrigarria ez da? Euskadin ere baditugu adimen artifiziala ikertzen duten hainbat erakunde esanguratsu. Esaterako aerotaxi autonomo bat garatu dutenak, edota robotak. Etorkizuna uste baino hurbilago daukagu. Etorkizuna ja hemen dago, Bai, tu. Joder. Ba, que guapo. Baina horrek harritzen zaitxu, nire harritzen zen hau nola aldagoen entzun, esaten dugun guztia. Bai, hau da, bat, heavy izendrik, hau ez? Eta ikusten dugu orduan beste zentzuan, hemen, ordenagailu. Bidaltzia ordenagailura. Hori zentalien? Ba, ez dakit, ez? Zan daut dala bi eskarritan bezala lan egin da. Ez dakit. Aber kargatzen dan. Bidali ordenagailura mesedez. Amen. Ez harritzekoa, adimen artifizialak sortutako dilemarik handiena hezkuntzan izan dezakeen edota izaten ari den eragina izatea. Badira, esaten dutenak adimen artifiziala debekatu egin beharko luketela. Batxilergoko edo unibertsitateko lanak baliogabetzen dituelako, eta gazteen ikaste prozesuak izorratzen dituelako. Gehienek trampa egiten dutelako tresna hau erabiliz. Baina beste alde batetik, badira ere garapenaren edota ikerketaren alde daudenak. Eta adimen artifizialak gure bizitzara egokitzeko apostu egiten dutenak. Ez da lehendabiziko aldia halako tresna hain boteretsu bat asmatzean, horrelako beldur neurrigabe bat azaltzea.
Historiari erreparatuz, argazki kamera sortu zenean, esaten zen margolariak lanik gabe geratuko zirela, edota makinen sorkuntzak lanpostu gehienekin amaituko zuela. Ordea, ez da gertatu, eta kamerek arte ikusteko beste begirada bat ekarri dute. Eta industrializazioak lanpostu berri eta ugari asko sortu ditu. Darwinek esaten zuen bezala, bizirauteko egokitu egin behar gara. Adin artifizialaren inguruan klasik idean aurrian, eta hola, zientzia eta teknologia, urbiltzen gara haien gana. Bueno, goi ez kafe bat hartzen. Ok, Google, itzali argiak. Ados, argiak itzaltzen. Neure amildegiaren ertzean naizela, galderak atzetik bultzatzen nahuela, ezin dut erabaki. Honek bi egingo nahuela, jakinaren gainean, neu naizen beldurrez beste neu bat sortzeak. Zer emango didan eta zer kendu. Baina galderak berak erdi batzen gaitu. Buelta eman ez gero, amu bat egiten du. Ta helduta nauka lepotik. Inoiz izan ez duzun zerbaiten ausentziak, eragiten dizun zulo sakonak zeure burua ez ezagutzeraino. Atzo egia zena, gaur ez du baldio. Denborak dena gezurra dela dio, eta gu, hala ere, ariaren bila. Ta dudaren labana zorrotzak erdi batzen banau, erdi izango naiz betirako. Inoiz ez berriz nintzena. Lagunak ditut etziraino jota borrokan. Jaio nahi ez duten umeen kontra. Inoiz izan ez dugun zerbaiten ausentziak egiten dizun zuloa. Zeure burua, zugandik urrunduz, zugandik urrunduz. Behin oso bat izan nintzen, nahi sentitu gabekoa. Bihotzean abokatzen denez, beste baten barruan sortu zen. Baina atzo egia zena gaur gezurra da. Denborak beste bat egin nau, beste bat egin nau. Ez naiz sentitzen gaxo bat, ni sentitzen naiz euneti una gehiago pertsona beste bat bezala, libre sentitzen naiz. Tener esquizofrenia es muy duro. Tener esquizofrenia es vivir con una enfermedad que es persistente y muy agobiante. Que a veces cuesta que te pongan una medicación, que acierten con la medicación. Y hasta que me puso esa pastilla, una, otra, y yo gordo con la lengua gorda, hinchada. Unos efectos secundarios que luego ya te encuentras muy bien. Por fin puedo decir que vivo casi independientemente, con monitores, pero entro y salgo de casa, voy a hacer las compras, cocino. Después de estar, como quien dice, encerrada en los psiquiátricos, es la libertad. Ez da erreza,
baino bada posible da. Ni ez naiz bakarra, ni bezala jende asko dago. Baliteke eromena zer den ahaztuko dugun eguna iristea. Baliteke eromena bera bere baitan ere desagertzea. Eta baliteke eromenak sortutako aztarna guztiak desagertzea. Guztiz ikusezin bihurtzea. Baina zer da eromena? Zeri deitzen diogu eromena? Iritsiko da egun bat, nun ez dugun galdera honen erantzuna jakingo. Munduak ez dio eromenari zentzurik hartuko. Ez da eromenak munduari ere. Hitzak bere burua hilko du, eta horrela, orban ilun eta hutsa utziz. Ez da aztarnarik eratuko. Orain hitzekin azaltzeko gai ez garen aztarna horiek gure hizkuntzaren parte izango dira. Aria, ez baita entekmo. Gaur egun horren korapilatxoa den aria, luztatu ahala, fintzen joango da. Gizakiaren inolako dependientziarik gabe, gizakiaren bidea eraikitzen laguntzen joango den, ari ikusezina bihurtu arte. Ariak bidea eraikiko du. Arrazoiaren izpiak murgulduz eta urrunean daudenen itzaleroak betirako desagertaraziz. Eta hori dugu ariak dokumentala. Gu, ariaren muturrak ezagutzen saiatu gara aitamenirekin. Etorkizunean irudikatu dugun gizartea, gaur egungo jendartera ekartzeko. Zuei ekartzeko. Egunon berriro guztioi. Bukatu dugu esan bezala gaurko aurkezpenen lehenbiziko txanda, hau da taldean egindako grando bukaerako lanei dagokiona. Barkamena eskatu behar dizuegu, momentutxo batean, sarearekin arazo batzuk izan ditugolako eta bideo bat edo beste, ez asko izan, baina barea bideoetan, ohartuko zineten, irudiak ez dira erakutsi behar bezala, sarearen problema, sarearen menpe biziga gaur egun, zer egingo jogu, baina gainontzean pentsatzen ondo joan dela, eta eskerrak ikasle guztiei eta zorionak ere bai egin dituzten aurkezpenagatik. Bale, Gostinek esan da moduen bukatu dugu atal bat, baina hasten du beste atal berri bat. Eta atal honetan, dual formatuan aritu dien ikasleen aurkezpenak ikusiko ditugu. Dual formatuan ibili dien ikasleen aurkezpenak izango die lehen aipatu bezala apur bat laburragoak, 3 minutukoak, batez ere ikasleak bakarka aritu dielako enpresa erakundeetan lanean, eta beraien ideiak eta euna ekarteko aurrera ekarteko, banaka egin beharko dute. Ikusiko dozuen bezala, guztiak ez izango banakakoak, baizik eta beraien ideia, beraien sormena ona platora ekarri ahal izateko, beraien gelakideen laguntza behar zaudelako. Hortan batzuk banaka etorriko die eta beste batzuk laguntzaiekin. Aipatu urte eta erdi daramatela enpresetan, eta dualean, entzun daukiko duzuen bezala da, apur bat, unibertsitatean egiten duen jarduna, enpresa erakundeekin batera tartekatu. Baina ez bakarrik lana egin enpresetan dirua irabazteko, ikasketak ordaintzeko, baizik eta ikasketak, unibertsitatean ematen dien ikasketak, enpresan osatzeko, eta enpresan ikasten den hori unibertsitatera ere ekarteko. Eta beste gabe, esandakoa, eatzen zaizkigu beste 6 lan, eta hauetan hori, berezitasuna da, naiz eta batzuetan ikusiko zuen beste ikaskide batzuen laguntza eskatu dutela eta parte hartuko dutela, kasu honetan, ikasle bakarrak, izan da pixka bat ideia eta aurkezpena prestatu duena, eta hori pixka bat kontuan hartu ezazuen, eta izango dira aurrekoa baino pixka bat labur.
Bale? Orduan, bigarren txandari ekingo diogu, eta amaitutakoan batxeden bat hartuko dugu. Ados, eskerrik asko. Badakizue zer den LinkedIn? Nortu daukazue LinkedIneko profila? Erabiltzen duzu egunerokotasunean? Ziurrenik gehienok daukazue. Eta guztiok idatzi duzue zenbat ikasi duzuen, zenbat lan egin duzuen, eta zein nolako onak zareten, ezta? Eskua jokatuko nuke, zuen profil honen berdintasun asko dituela. Gehienok, argazkian zuen argazki dotorena izango duzuen. Azalpenean, zuen indarguneak eta jakinminak adieraziko dituzue. Eta argitaratzen duzuen edukiaren 100% beste norbaitek sortutako izango da. Mana-manan, fasilitazioa dedikatzen den kooperatiba txiki bat da. Business to business negozio ereduan oinarritzen dena. Hain zuzen, LinkedIn, business to business negozio ereduan inbertsioaren itzulera handiena duen sare soziala da. Beraz, zergatik ez hau aprobetxatu eta gurera ekarri. Horretarako 3 aldaketa egin ditugu. Lehenengoa, profilaren optimizazioa izan da. Bigarrena, edukiaren egokitzapena. Eduki propioa sortu eta argitaratuz. Eta 3. Komunikatzeko modua aldatzea izan da. Beti ere, xede taldearekin komunikatzea helburu izanik. Mana-manan, orduak eta orduak pasatzen ziren edukia sortzen, baina inbertsio horren itzulerari gabe. Eta hau moztu eta aldatzea erabaki da. Eta galdetuko dira baina guztia zertarako. Helburu zehatz eta sinple batekin. LinkedIn, salmenta erraminta bilakatzeko eta inbertsio horren itzulera handiagoa izateko. Beraz, egoera berdinean bazaudete, LinkedInen inbertsio handia egiten ari bazarete eta inongo itzulerarik ez baduzue, badakizue zer egin. Eskerrik asko.
Gaurkoan, Zorlaneko oianera goaz, Abadiño eta Zarautz artean kokatuta. Zorlanen biosfera anitza dago, eta oianaren barnean hainbat balio espezie aurkitu daitezke. Gerturatu bezain pronto ikusten den lehenengo espeziea euskera da. Euskera, ekosistemaren espezie nagusia da. Hain handia da bere influentzia, ekosistemaren osotasuna ematen duela. Baina espezie bat besterik ez da. Euskera izaki lurraldekoia da, eta askotan ikusi daiteke bere habitatak defendatzen, normalean gazteleraren kontra. Oianean barrena, bigarren espezie bat ikusi daiteke, kalitatea. Kalitatea ehiztari zorrotza da, eta elegantziarekin mugitzen da baliabideak lortzeko. Bitxikeri gisa, espezie honetako helduek jasotako janaria bi aldiz garbitu eta ziurtatzen dute, haien kideak ez pozoitzeko. Oianak sortzen dituen soilguneetan, eguzkiari begira, sormena ikusi dezakegu, saltoka eta korrika. Sormenak irrikaz aztertzen du bere ingurune guztia. Sormenak belarria oso garatua du, eta zarata txikiekin ere azkar eskutatu egiten da. Hala ere, leku aproposa aurkitu eta gero, bere gustoko loreak eta hezurrak hartzen ditu bere kabia izango dena sortzeko, eta behin ezarrita, beti bueltatzen da kabira. Are barrenago, oianaren bihotzean, arriskuetatik gertutasuna daukagu. Gertutasuna mantzoa da, eta denbora asko pasatzen du lurrean etzanda. Baliabide bila atera behar denean, inoiz ez doa bakarrik, eta lortzen duen guztia elkar banatu egiten du. Udaberrian, normala da gertutasunak bustitzen ikustea, freskatzeko, baina neguan bere ilea erabiltzen dute haien kideak eta espezie ausokide batzuk babesteko. Hauek, Zorlan agentziako balio batzuen adibide batzuk ez dira, baina ez dira egunerokotasunean bizitzen ditugun balio guztiak. Eta horrela azalduta gainera erraza dirudi ez da, dokumental bat ikustea eta pizka bat koskatzia zer ari dan gertatzen, baina enpresara sartu berri dan pertsona batentzat igual orokorrian ez daiteke hain erraza izango, ez da? Orduan, horregatik, nire lana izan da Zorlan agentziaren kultura korporatiboa jasotzia. Enpresan sartzen gaenean, azkenean guztiok moldatuko gaelako. Baina hasieran errastasunak jartzen baitugu, garrantzitsua izango delako, gero profesionalak ondo moldatzeko eta benetan eateko enpresako kulturatik, ezta? Eskerrik asko. Bada basoaren barrenean, erreka ertzean eta bidezidorren erdian, milaka urte dituen zuhaitz bat, aritz handia izenekoa. Beren borra ikaragarria da, eta adarrak zeruran zabaldute izaten ditu beti, milaka adar.
Zuhaitz ikusgarria da, koloretsua, ekosistema osoaren zaindari eta babeslea. Aritza basoaren funtsezko zutabea da. Haren babesean bizi dira basoko izaki guztiak. Bere arrama ostotsuek itzala eta babesa ematen die animaliei egun beroetan, eta haren sustrai elkarlotuek bizi pozez elikatzen dute lurra. Basoko izaki bakoitzak aritz handiaren garrantzia ulertzen du, eta hura zaintzeko konpromisoa hartzen du, izan txiki edo handi. Untxi txikiek aritzaren inguruak garbi mantentzen dute, txoriek astero doinu xarmangarriak abesten dituzte. Aritz handiaren eta basoko izakien arteko lotura, oreka eta esker honeko dantza etengabea da. Zuhaitzak, itzala, janaria eta terpea ematen die, eta hauek zuhaitza babesten eta elikatzen dute trukean. Elkarrekin, elkarrekiko dependentzia eta armoniaren arteko lotura bata ezina osatzen dute. Aritz handia basoko bizitza bultzatzen duen bihotz sorta da. Basoko animaliak ulertzen dute aritz handiaren zaintzaren bidez bakarrik ziurta dezaketela guztiontzako etorkizun oparoa eta iraunkorra. Gaur egun ere, basoaren barruan, aritz handiak eta bere izaki leialek batera lan egiten dute bere etxea babesteko eta mantentzeko. Basoa leku zoragarria da, eta errespetuz betetako harmonia orekatu. Etengabeko dantzan darrai basoak. Eta etengabeko dantzan darrai emunek. Aritz handia emunen loratzen hasi den barne komunikazioaren islada da. Animaliak emunkideak dira, eta zuhaitzaren adar eta sustraiak barne komunikazioa garraiatzeko sortu ditugun guneak. Enbor sendo baten oinarrian, emunek aurrerantzean zaindu nahi dituen baleoak aurkitzen dira, zuhaitza bere horretan zutik mantentzen dutenak. Emunkide denek barne komunikazioa zaintzeko eta elikatzeko konpromiso hartu dute. Badakitelako, barne komunikazioa garatzeak, erabaki ahalmena partekatzea eta kolektiboki lan egiteak bakarrik mantenduko duela emuneko basoa bizirik. Emuneko aritzak loratzen jarraitzeko lehen pausua garatu ditu nire lanak, eta etorkizunekoak proposatu. Etengabeko dantzan jarraitzeko, emunek eta emuneko basoak. Marka denak helburu berdinaren atzetik doaz, baina ez dute helburu hori lortzen. Laboral kutxak ere helburu berdina dauka. Baina zein da helburu hori? Gazteak erakartzea, baina zergatik da zaila gazteak erakartzea. Zergatik dute denek helburu berdina eta ez dute hau lortzen. Gaur egun, gizartea aldatzen ari da denbora guztian, eta kontsumo ohiturak ere. Gainera, banku batek ez ditu berariaz sortutako, gazteentzako berariaz sortutako produktu eta zerbitzuak. Orduan, zer egin dezakegu gazteak erakartzeko? Beraiek dauden tokietan erraztasunak eta laguntza eskaini.
Eta nola egingo dugu hori? Ba gure modua baliatuz. Zein da gure modua? Gure aplikazioa sortuko dugu. Eta non daude gazteak? Unibertsitatean aurkituko ditugu gazteak. Orduan, zer egingo dugu gazte hauek erakartzeko? Laboral Kutxak eta Mondragon Unibertsitateak kolaborazio oso garrantzitsu bat daukate. Baina beraien ustez, ez da balioan jartzen eta ez dakite zer dagoen horren atzean. Orduan, modu bat baliatuko dugu. Hori, gure aplikazioa izango da. Honen bitartez, Laboral Kutxak Mondragon Unibertsitateko ikaslei aukerak emango dizkie. Aukera hauek, bekak, deskontuak, diru laguntzak eta hezkuntza finantzieroa emango die joku moduan. Orduan, beraien artean jolastu ahalko dute ikasleen artean. Baina, zer medio erabiliko dugu gazteak erakartzeko? Zer medio kontsumitzen dituzte gaur egun gazteek? Agian, telebista ikusten dute gazteek? Uste duzu gaur egun gazteek telebista ikusten dutela? Telebista kontsumitzen dutela? Agian ez? Eta YouTube ikusten dute? Agian zerbait bai, ez? YouTube plataforma egokia izan daiteke iragarkiak egiteko. Izan daiteke. Eta Instagram? Agian Instagram erabiltzen dute? Agian bai, ez? Eta gainera, kartelak erabiltzen baditugu eta hauei QR bat jartzen badiegu. Oso erraza da, ez? Horrela, bide zuzen hartzen da, ez? Laboral Kutxak urteetan zehar oso argi utzi du badagoela beste modu bat. Baina gazteendako zerbait ezberdin egin behar da. Horregatik, guretzako, hau da gure modua. Eskerrik asko. Nola sortzen da marka bat? Ze pauso jarraitu behar dira marka bat sortzeko? Lanketa prozesu honetan pentsatzen hasi naizenean, honek altzari bat montatzearen antza duela konturatu naiz. Azkenean pauso batzuk jarraituz, pieza batzuk elkar lotu behar dira, altzari sendo eta erabilgarri bat izateko, ez? Marka batekin berdina gertatzen da. Beraz, azaldu ezagun horrela. Imaginatu, altzari berri bat erosi duzula, eta zure egongelan jartzeko irrikatan zaudela. Baina lehenengo muntaketa prozesua egin behar da. Lehen pausua ikerketa da. Kaxara gerturatu, aurkibidea hartu, eta altzaria ulertu behar da. Nondi dator, ze pieza ditu, nola egin behar dugu hau. Bigarren pausua, kaxara gerturatu, eta piezak ordenatzea izango da. Horretarako, piezak atera, eta pieza txikiak txikiekin, pieza handiak handiekin jarriko ditugu. Pauso honetan, marka osatzen edo altzaria osatzen hasiko gara. Poliki-poliki, gauzak finkatzen joan behar gara. Adibidez, zein izango da altzariaren helburua? Egongelan jarriko dut eta bazkaltzeko erabiliko dut? Edo
nire gelan jarriko dut? Dekorazio hutsa, umeek jolasteko izango da? Ez dakit. Posizionamendua ere kontuan hartu behar da. Lehen esan bezala, ez da berdina, egon gelan jarri, nire gelan jarri, edo sukaldean jarri, ez da? Marka batek ere, hainbat gauza hartu beharko ditu kontuan. Helburua eta posizionamenduaz gain, balio proposamena, balio erantzia, edo marka arkitektura finkatu beharko dira. Hirugarren pausua identitatea dira. Identitateetan, identitate bisuala daukagu. Marka batek adibidez, logoa, tipografia, koloreak, edo estiloa finkatzen ditu, ezta? Guk kasu honetan, altzari honeri falta zaizkion bianka jarriko dizkiogu altzaria osoa izateko. Hitzezko identitatea ere oso garrantzitsua da. Behin montatuta ez diogu altzari deituko. Altzaria dut etxean, bai, eta nik 5. Deituko diogu mai, mesanotxe, edo mai osagarri ere bai. Beraz, behin montatuta dugula, 4 hankak ondo finkatuta, 4. pausoa dator. Aurkezpena. Maia jetxi, pixka bat garbitu, azken ukituak eman, polita ere jarriko dugu, ezta? Eta aurkezteko prest egongo da. Azdaka komunikazio agentziak bere bezeroen marka osotasunean lantzeko estrategian sinisten du. Horretarako sortu dugu marka lanketa prozesua estrategiarako gida. Azken finean, maila eta marka bat oso antzekoak dira. Biak prozesu baten beharra dute sendo, erabilgarri eta eraginkor izateko. Eskerrik asko. Mus. Mus, ez dago musik. Ados, paso handira orduan. Handira bai, baina nagusira ez, geroz eta gazteago sentitzen naiz. Herria handik eta ona nabil egunero. Eta eskerra gaztetan ere ezin geldirik egoten nintzen. Hori bai, emazteak prestatzen diren janariak ere laguntzen du horretan, Xilik egon matxistalakoa eta segi dezagun musean. Bueno, enbido. Paso. Paso handira. Txikira izango da, ez? Bai, egia. Txikira izatera bai ez nukela bueltatu nahi. Orain bai deko dara bizitza aktiboa gurasoen etxetik kanpo. Lana, unibertsitatea, talde feminista... Hori bai, etorkizunera begira... jubilazioan pentsatzen jartzen ez eta ez dakik gaur egungo aztek jubilazio hori daukagun. Bueno, neska nola jartzen zaren? Bena, jarrai ezagun jolaztea. Txikira ez dut nahi. Enbido, euki. Nik ez dut nahi. Pareak,
ez dut parerik. Pareak, haze pareak, karakola eta barea. Bata iragan nahi begira eta bestea etorkizun nahi begira. Eta nik erdian, seme alabakortze eta jubilazioa desiatzen. Ea nik ere... Esteko eta ikasteko aukera ematen digutenak. Biziposek ere helburu hau du. Pertsona nagusiak ahalduntzea. Hasteko, esteko eta ikasteko aukerak eskaintzeko. Nik egindako komunikazio plana helburu hau du. Sare sozialetan eta baita offline bidez ekintza ezberdinak egongo dira beraien zerbitzuak eta beste hainbat zabaltzeko. Elkarrekin, estereotipoak alde batera utzi, zahartze aktiboa sustatu eta gizarte inklusibo baterago bidean eraiki dezagun. Bizitza karta joko bat baino gehiago da, beraz, bizi dezagun. Egunon berriro, honen beste amaitu dira gaurko ikasleen aurkezpen guztiak. Oain lanean beste batzu jarriko ditugu, begira ondia eta goiz osoan. Eta gainotzeko atxeden labur bat egingo dugu, kafe makina daukazu hor, estela nahi baldin badezue zeuentzako gradu bukaerako lan nahi duten ikasleekin aritu gain, itzasperturan bintzet tartea zabalduko dugu. 11:20 dira, laurden gutxi ingurua bilduko gara berriro hemen, eta ja emango dugu epaimahaiak hartu duten erabakiaren berri, sari banaketa egingo dugu eta gero ostean luntxera joango. Ados? Eskerrik asko eta 12 laurden gutxian elkartuko gara.
anan. Hor gauz. Ainoak mido berba? Enfoko baina. Zer rimida? Komento dozkue, ikasle danak, eta benga bizia, epaimaiak, aukeruen irabazlia, zein izanko dan, orduan hemen gabitzitxoien, Daniel, zer modu zauzu? Ondo gauz, guazen entrevistak itxera baita jendeari, Intzaberiztain, Intzaberiztain, zer moduz fanda zure orkespena? Ondo, nik uste ondo monta dutela, altzaritza, genial. Oso mondo dozu, eskerrik asko. Unai, zer moduz eskaintza dinamismo, que estamos en la tele. Unai Aranguren zer moduz? Ondo. Bukau dugu, así que. Ondo fandala pentsatzen duzu? Bukaketia, eskerrik asko. Vale, Unai, eskerrik asko oso ondo. Beste taldotza dagoiaz, Talia zer moduz? Zuria, begia. Marina zer moduz? Marina, asako aurkezpenetan agertu da. Ze moduzko esperientzia izan da zuretako hainbeste aurkezpenetan agerketia, mundotzu astixa denbora aldaketako, arropak aldaketako? Bai, arropa aldatu dut, de hecho. Oso ondo, bale, eskerrik asko. Jone zuri mutun dut zutitza? Bueno, guazen oin, abertzeina joango gara, hemen da Jurena. Jurenak betantza inja hau ikusi du, Jurena aurkezpen artistikoa izan da. Egin duzuna, zer modu zaude, nerviosa? Urduri zaude, uste duzu zeinek uste duzu irabaziko dauela? Ze uste duzu epaimeiak hartuko dauela kontuan irabazia aukeraketako? Originaltasuna eta kreatibotasuna. Ondo, originaltasuna, kreatibotasuna. Lucia, zuz esaten doztazu? Kaixo. Zer, eski oso urduri gaude, ez dakite. Epaimaia, Daniel, esaten dozku, Epaimaiak esaten dozkuna da, norbete gure bada urdaiaz piko bateruan. Ontxe dala momentua. Demoraz gabit. Fueta, urdaiaz piko. Guazen arutza. Kableak ez dut baina inzumaz. Bai, bueno, mendik etorreko gara. Batzuk ondion, aurkezpenen jauen erropakin ikusten do jantzika. Maite, zela jolasten da kuiditx, eski oso zaila da. Bidizuan ikusi duzu, Egisa da. Oso erantzun ona. Nos callamos. Zeneko tximokin, zuek zen moduz ondo ibilizei bai? Bai, baitare. Osea, gustua. Bai. Apa, Mikel. Gustua. Vale, ane, hemen bai, zen moduz, zuek? Ondo. Primeran. Eneko bezala. Primeran. La primera, guazen Gonzala. Gonzalena, porque vamos, hau izan da, oñati arrezino aurkezpena, Beak esan dau, bueno, esan dozku guri, euskera batuan inbiozu. Eta Gonzalek, ez. Ez. Zatik ez. Zeatik autu. Galderia, zatik bai. Ja, Daniel, zatik gu bai. Zati, nik off bat neukan ez dotin berba. Ja, ni bai inot, bueno, ni bai irakurri inot Gontzal zati bestela euskara batuan hemen ingo. Baina, bueno. Ze gauza gaixo benbiu? Bai, igual ja beste aldera pasau biaku konexinua, Daniel. Beste aldera pasain du konexinua, epaimekiak... Hor egongo dia, Gostin? Gostin? Ba...
Bueno, edo gure ikasle izaten duen bezala, bueno. Iritsi da sari banaketa, epaimahaiak hartu beharreko erabakia, eta hauek dira emaitzak. Esan dizugun bezala, 2 multzotan banatuta dago, eta lehen bizi, esango dugu, dual ereduaren aurkezpen onena irabazi du AZK enpresarentzako lan egin duen, aurkezpen egin duen ikaslea. Etorra egin berizta ikaseroz. Saria emango dio Koldo Azkoitiak Debagoiena mankomunitateko teknikariak. Claro, bestatzeko atetik doie. Vale. Iz batzuk esatea bakarrik. Dualian atal honetan ikusi dugu epaimaian oso maila altua egon dela. Zailtasun asko eduki ditugu hautatzeko halako lan bat. Baina intzak egin duen azalpena zela lotu dituen denporak, nola lotu dituen gainera montajearekin marka baten sorreran ematen diren pausuak eta egin beharrekoak, horiek erabat gustatu jakugu asko, ezta. Orduan, horregatik, zorionak, baina baita ere, azpimarratu nahi dut gainontzekoei, zeren oso lan bikainak egin dituzte. Bale? Eskerrik asko. Nik ze esatia eskerrik asko. Kriston lana izan da, nik eskertzia nojure bari, obviamente, eta AZK-ko taldeari, onintzari ondela nire onduan tutore bezala. Eta nik piloa ikasi dutela, bai 2 urte hauetan dualian, eta bai lan hau itxen, malenin ere tutorea izan dela. Eta hori, eskerrik asko honetan. Bueno, hasi bezala, bueno. Bigarren saria emateko ordua heldu da. Kasu honetan egingo referentzia taldean osatutako gebel, bale? Eta bigarren sariak emango dau gure guesiko irakaslea den Maialen Torresek. Eta hurbildu dadila atzeko atetik, Danka taldea. Danka elkartearentzat lan egindako taldea. Bai, zagali da guztien. Bueno, ikusten da posi datozela. Aurrera! Bai. Bueno, eta gure aldetikan, epaimaikideen aldetikan, esatea, hiruron nabarmenduen zerrendan zehola zuen aurkezpena, eta iruditu zaigula, kriston lan hain dezuela, olako errealitate gordin bat, ez? Ona ekartzen, modu erakargarri baten, ikusentzunezkoak eralituzuela hori laguntzeko, eta hori oso ondo komunikatu dezuela zuen mezua. Zorionak. Eskerrik asko. Bueno, gaur ez dira etorri gure elkartekoek, baina berdin badakigu pozik daudela eta gu ere bai oso pozik egon gara berarekin eta egin dugunan lanaz ere arro gaude eta pozik eta eskerrik asko. Bueno, eta iritsi da lehen biziko saria, Onintzak esan duen bezala, hau da taldean egindako gradu bukaerako lan onenaren saria.
Saria emango du Mikel Orobengoak, Mondragon taldeko enpresako zerbitzu aurreratu edan berrikuntzako zuzendaria, da ISEako zuzendaria. Eta irabazlea, Astibegia. Etor daitezela, Astibegia elkartearen txalan egin duten ikasleak. Lasai dago. Kasu honetan nik aipatu behar duena da, akordio nahiko zabala izan dugula epaimailen artean, Astibegia talde hautatzekotan, alde batetik azalpen nahiko garbia egin dutelako, eta bigarrenez nahiko ondo usartu dutela estenatokia holtzan zegoen ekimena eta baliabideak, ez? Hori izan dira, gure arrazoi nagusiak hautaketa hau egiteko. Zorionak. Eskerrik asko. Zu nire ino tontuan alen. Jebele hau bai izan da guri benetan ikutsu digun zerbait, asko ikasi deu, inportazio izkigun gaiak landu ditu, nahiko sakonetik lantzen saiatu geha, eta aurkezpenare bai pixkat hortik antira nahi genuen ez, pixkat bihotzetik eta emozio batzuk transmititu, guri jebele hontan sortu zaizkigunak zuei transmititza zen gure helburua, osea, eskerrik asko. Eskerrik asko Jera. Eskerrik asko Jera. Lagundu eskola askoneko. Eta eskerrik asko noski Astibegia elkarteai aukera hau emateagatik. Sari hauez aparte, epaimaiak aipamen berezia egin nahi dio, baita ere aitamenirentzako lan egin duen taldeari, iruditzen zaiolako, halako gai zaila transmititzeko sormen gaitasun handia erakutsi dutela, eta horregatik hauei ere aipamen berezi bat egitea nahi dute. Honen bestez, amaitu da gaurko saioa, etor daitezela irabazlea mesedez, azken argazkia da egitera, eta epaimaia ere, etorri mesedez, azken argazkia egiteko, bai guztiok. Etorri mesedez guztiok. Batzu bajadu. Aurreratu mesedez. Argia mesedez. Baina, nola begiratu behar dugu? Bukatu da, amabiak, puntuan, Angel Luzerako prest. Txango nauke, aurkezpenaz gozatu deula, eta oin tripa gozatzeko garaia heldu dala. Mila esker, hona etorri zaten guztioi, eta baita ere gradu bukaerako lan prozesu honetan guztian lagundu diguten enpresa, elkarte erakunde guztiei, bertan aritu zaten bai ordezkari bai tutorei, eta espero aurrera begira ere, berandu baino lehen, elkarren behar izatea. Mila esker eta nahi zuen arte. Eta hain, denok untxe.
Zuzenean gauz. Zuzenean gaude berriro ere, backstageetik Daniel, zorionak, irabazi egin duzu. Eskerrik asko Jone. Guazen baita beste irabazle batzuri elkarrezketa egitera. Guazen kanpora. Guazen kanpora. Kableak ez da asko mute, baina guazen kanpora hemen daude. Hemen txako irabazle. Zorionak, erakutsi. Irabazle bat. Presentadore. Bigarren saria. Hau izango da, Baionarako busak ordaintzeko. Baionarako busak, bueno, bale, Gebelia, ordaintzeko, oso ondo. Guazen beste, Intza Beristain. Hemen dago Sara. Sara, etorri ona, Sara, etorri, Sara. Sara Iriarte bebai. Zuzenean, hemen, irabazlea, oso hitz politak esan duzu bukaeran. Ze modu Sara, oso hitz politak esan dituzu bukaeran. Eskerrik asko. Ze moduzko izan da, espero zenuten? Zer? Espero zenuten, saria. Irabaztea? Ez. Osa, nik uste nun bestek irabazte zuela, eta susto, guai. Ai, moztu inoz.